Kaixo denoi! Lehen hezkuntzako txikienekin ere egoera zail honi aurre egin diogu, elkarlanean arituz. Horretarako, ezinbestekoa izan zaigu gurasoen laguntza eta inplikazioa. Llevamos, como ya sabéis todos, más de 2 meses, ¿no? Con esta nueva y difícil situación que nos ha tocado vivir a todos y cada uno de nosotros, y sobre todo a los más pequeños de la familia. Cada uno de nosotros nos hemos tenido que adaptar a esta nueva vida en cuestión de días, incluso Magale, ¿no? Que se ha tenido que adaptar a esta nueva situación. Yo creo que desde el primer momento ha sabido adaptarse con las nuevas tecnologías. El seguimiento que se está haciendo por parte del profesorado, están encima siempre, en todo momento, ¿no? Pues a través de correo electrónico, de llamadas, tanto con los padres como con los alumnos. Sobre todo los niños están haciendo un gran esfuerzo para seguir adelante y para seguir con sus deberes día a día con la ayuda de, pues, por ejemplo, las videollamadas, ¿no? Se agradecen mucho para verse con los profesores, con sus compañeros de clase. Se le está haciendo más ameno y espero que siga todo así. Y bueno, desde aquí pues aprovecho para desearos que estéis todos bien y que adelante y mucho ánimo, ¿vale? Venga, agur. Hasiera nahiko nahasia izan zen, ikastetxetikan atea, gauz guztikin, etxian, da derrepente denak etxian ja zigortuak, ezin atea gara. Baina bueno, ikastetxea jarraibideak jarri zizkigun, astelehenian mail bat bidali ziguten, umei, bueno, adieraziz pixkat nola joango zan gauza, umeen etxeko lanak bialtzen zizkiguten, ikasi beharreko gaiak, eta bideo batzuk, maisu berak grabatutako bideoak umeentzako, da han, bueno, esplikazioak eta bazeuden, da umeak ondo hartu zuten, da errutina berriakin ondo egin ziren, egunero etxeko lanak eginez, berriro meixuei bializ, ze etxeko lanak da nola egin zituzten, da ondo. Dela gutxi bideokonferentzietan da hasi dira, leheno bakarrik bideoa bialtzi zizkiguten, bueno, bakarrik lan handia egin da, baino hainbeste gertutasun bat daukate maisuakin, beraieri edozer gauza, galderak, eska edozer gauza komentatzeko aukera daukate, maisua berriz bere gaia emateko, beste gertutasun batekin emateie, da oso ondo moldatzei da txikiak. Osea, da gero egia da, ni zailtasun, ni behintzat, zailtasun batzuk eukin nituen konektatzeko, eta ez nintzen oso ondo moldatzen, da bere maisuari berdin izan zitzaion neri gabeko 9:00 deitu, gauzak ondo prestatu eta gauzak ondo egiteko, bere orduz kanpo, osea, eskertzeko gauzak dira. Gu, bueno, oso gauzak ondo ikusten ditugu, umia aurreratzen dijoala eta ikasten dijoala ikusten dugu, eta oso gustoa.